Bideo hau distantziei dedikatzen dutzegun bigarrena da. Aurrekoan landu doguz bi puntuen arteko distantzia eta puntu baten eta zuzen baten arteko distantzian lehenengo metodo aztertu dugu, metodo konstruktiboa, eta orain bigarrena ikusiko dugu formula baten bitartez. Orduen, bideo honetan ikusiko dugu puntu baten eta zuzen baten arteko distantzia, baina kasu honetan bigarren metodoagaz biderkadura vektorialaren metodoarekin. Metodo hau erabiltzeko, hasiko gara P irudikatzen, P puntua irudikatzen eta R zuzena irudikatzen. Irudikatuko dugu baita R zuzenaren norabide vektore bat. Demagun, hauze, norabide vektore izango dala. Eta bere norabide vektorearen jatorria R puntua izango da. Irudikatuz RP vektorea, ikusten dugu, P eta R zuzenaren arteko distantzia, azken baten, paralelogramo honen altuera dala. Eta hori aplikatuko dugu metodo honetan. Orduen, deitzen dotzegu, H altuerari, paralelogramoren altuera, dala kalkulatu behar dugun distantzia. Hau da, paralelogramoren altuera. Bestaldetik, badakigu edozein paralelogramo baten azalera, dala bere oinarria bider altuera. Beraz, kasu honetan, altuera izango da azalera zati oinarria. Azalera, paralelogramoaren azalera, oinarria izango dala norabide vektorearen modulua. Bestaldetik, badakigu azalera biderkadura vektorialaren modulua dala. Beraz, azalera kalkulatzeko egingo duguna izango da norabide vektorea, bider RP vektorearen arteko biderketa vektoriala eta horren modulua kalkulatu. Eta oinarria, paralelogramoaren oinarria, izango da norabide vektorearen modulua baita. Beraz, azalera biderketa vektoriala, modulua noski, eta oinarria norabide vektorearen modulua. Beraz, altuera esan dugu dala azalera zati oinarria, azalera izango da biderketa vektorialaren modulua, eta oinarria norabide vektorearen modulua. Egingo dugu adibide bat. Adibide bezala, P5-1 puntutik R zuzenera dagoan distantzia, eta R zuzena ekuazio parametrikoetan. Orduen, irudikatuko dugu P puntua eta R zuzena. Kalkulatzeko distantzia, hemen adierazten da H bezala. Orduen, distantzia, P puntutik R zuzenera, izango da H. H da paralelogramoren altuera. Orduen, bestaldetik, paralelogramoren azalera izango da oinarria bider altuera. Beraz, altuera izango da azalera zati oinarria. Bestaldetik badakigu azalera dala bi vektoren arteko biderketa vektorialaren modulua. Ze vektore? Kasu honetan norabide vektorea eta RP vektorea. Orduen, azalera izango da zuzenaren norabide vektorea eta RP vektorearen arteko biderketa vektorialaren modulua, zati oinarria dala norabide vektorearen modulua. Eta hori izango da, kalkulatuko dugun distantzia. Orduen geratzen gara, formula honegaz. Joango gara kalkulatzen. Zer behar dugu? Alde batetik, zuzenaren norabide vektorea. Non ikusten dugu norabide vektorea? Parametroarekin biderkatuta. Beraz, zuzenaren norabide vektorea, -2, -1 eta -1. RP vektorea kalkulatzeko, badaukagu P puntua, ken R. Zein izango da R? Hartu aldugu zuzenaren edozein puntu. Kasu honetan, R-zena, parametrikoetan argi dago, 1, 0 eta 5 daukagula. Beraz, R puntua izango da 1, 0, 5. Beraz, RP izango da muturraken jatorria peken R, P puntua 5 - 1, 6, ken R 1, 0, 5, kenketa 4 - 1
eta bat. Hori izango da RP vektorea. Bueno, orain kalkulatuko dugu zein dan biderketa vektoriala. Kalkulatzeko biderketa vektoriala, planteatzen dugu determinantea, IJK eta norabide vektorea eta RP vektorea. Kalkulatzen badugu, garatu zemoten dozku -6J ken 6K. Beraz, biderketa vektorialaren vektorea 0, -6, -6. Bale, orain kalkulatu behar dugu bere moduloa. Moduloa izango da koordenatuen berreketen arteko batuketaren erroa. Beraz, 0 karratu, gehi -6 karratu, gehi -6 karratu, erro 72. Bale. Eta orain kalkulatu behar dugu, izendatzailean agertzen dana, norabide vektorearen moduloa. Beraz, norabide vektorearen moduloa, eta izango da, -2 karratu, gehi -1 karratu, gehi -1 karratu. Vale? Eta honek emoten dau, erro 6. Beraz, amaitzeko, kalkulatzeko P eta Rren arteko distantzia izango da biderketa vektorialaren moduloa zati norabide vektorearen moduloa. Beraz, erro 72 zati erro 6. Eta, hauze, simplifikatuz, erro 12 edo nahi badugu 2 erro 3. Unitate. Eta horrela amaitzen dugu. Beraz, egin daikegu, aurreko bideoan ikusi dugun bezala metodo konstruktiboaren bitartez, edo bestela hau bizkorrago izan daitekela, baina formula gogoratu behar dugula.